ospatuz, udalen antolatu ditu bi ekintza, batetik gaurko hitzaldia, nolabait emakumea eta kirola gai hartuta, eta zehazki esan da emakumea eta mendizaletasuna aztertuko ditu. Eta beste alde batetik, iganden antolatu du ikusentzunezko bat, Amasa Bilaguna eta zizurtiko emakumeen bat edo bestek parte hartuko dutena, 56 emakume okerrez bana, 8 nazionalitate ezberdinekoak, eta artean ingurun harremana dakaten emakumeak izango beha bertan, eta gonbidapena jaso, gurea zineman zazpiterritan antxe izango dituzu danak zuen. Emakumeak gara marimenditarrak. 40 urte beteak ditugu, euskaldunak gara bihotzez eta mintzoz. Kirola maite dugu, bereziki mendia, mendizalea gara hartara. Eta gure atseginerako eta gu bezalako askorentzako akuilu gisa jardun izan dugu. Hitz hauekin aurkezten dute bere burua Marimendi taldeak, hori aurkitu genezake behintzat beraien atari digitalean. Eta egia esan ez dakinik proiektu hau edo talde hau aurkezteko beste hitz egokigoik aurkituko genuken. Gaurkoan, beren sorreraz, jardunaz, zaletasunaz, zailtasunez eta beste hainbat gaietaz arituko zaizkigu hemen. Uxue Berridi, Jaizkibel ingurutik etorri zaiguna, eta Arantxa Sorondo, Amasa aldetik, jetxi zaiguna. Ongi etorri bioi, eskerrik asko, eta zuen eraitza. Lehenengo eta behin eskerrik asko Amasa Bilagunako udalari, Marimendiri horrelako lehio bat irikitzea gure menaldikako, eta gure proiektua, eta gure herri emateko aukera ukitzagatik. Emakume nazioarteko eguna dela eta tokian tokiko egitarau asko egiten dira, eta baita ere, medioak ikusi bestik ez daude, zenbat datu ateratzen dira, ez? Hango estadistika, beste berri, beste gaur bertan alardeari buruz ari ziren, eta hori dena, ez? Orduan, nola batek jorratzen dira, berdintasun ezberdintasunaren inguruko hainbat gaia. Batzuk, dirudi, atzera pauso bat bezala edo ematen ari dira, oroar esan genezakegu aurrera goazela. Atzea bida jartzen bagera, urte batzuetan egin dugu, aurreratu dugu asko. Kontzientzia aldetik, eta bida momentuetan jorratu behar dugu gauza bat, kontzientziazio aldetik, rol baganak eta aldetik baita ere nola batean berplanteatzen ari gera, eta hori dena ez, eta gero zer egina du eguneroko bizitzan, eguneroko harremanetan, eta konpromisoare bai, konpromisoak hartzen ari gera emakumeok geota gehiago arlo guzietan, bai politikan, hezkuntzan, arlo guzietan, eta preparatzen ere bai, orduan, ni aldeotatik nahiko positiboki ikusten dut gauza. Dena dela, daukagun eredu sozioekonomikoak zanpatzen gaitu goitibera. Kapitalismoak ez digu eskaintzen, eta zirrikitu bat ere, ez gauza horiek behar dan bezala eta behar dan martxan aurrera emateko. Bera da, rol banatzailea, harreman bai familia, lana eta bar zehatzen duna, antolatu duna, eta horren aurrean daukagu zerekin handi bat. Baina, tokian tokiko, arlo bakoitzean egin behar da aldan guzia, eta gure kasuan, eta lehen norak esan duen bezala, lantzen dugun arloa da kirol mailakoa. Kirol maila eta aisialdia. Eta horren barruan, mendizale izanik, mendizaletasuna bitarteko hartuz eta aitzeki hartuz, nola baita ere jartzen ditugu pixka solfan rolak eta gauzak, ikusten dugulako baita ere emakumeen eskubidea, nahia, eta eskubideak, aisialdian ere gozatzeko eta gure aukerak eukitzeko, besterik gabe. Kirol mailan emakume kostatu zaiko pila bat, inkorporatzea, gaur egun, kirol guzietan badago emakumeen presentzia, baina atzea bota pixka bat, begiradatzea bota, eta hori zen mutilen gauza. Esparru hori, kirol esparrua mutilena zen. Neskarena zen, impensable. Zerbait zehatzen bagenu, gure garaian ere, marimutil batzu ginen. Marimutil, punto.
Eta orduan, bueno, hori kosta zaigu, baina hor gaude. Dena dela oraindik bigarren kategorikoa da. Mediok ikusi bestik ez dago. Ze tratamentu, eta bentsa datoa esaten duen dato bezala atera da. Emakumeen kirolari buruzko informazioa 8,56koa da, soilik. Pentsa, oraindik. Eta, bueno, aipatzen da gaina, hola, gauza txiki batzuk, aipamen batzuk, eta, hartu periodiko bestela hartu. Futbolista inoiz atera zaion kailua eta noiz daukan hemengo mina eta hango ajea, 100 daukago informazioa baina. Osea, bestela, emakumeetan, badaude, emakume asko, adibidez eskalatzaileak dago baita ere emakume beste talde bat, eskalada munduan eta biltzenak, eta oso gauza politak egiten dianak. Eta, bueno, badago jende bat, goimendian ibiltzen dena baita ere, eta oso gauza interesantiak eta oso gauza onak egiten nahi da. Baina, ez gea, ikusezinak, ez gea existitzen. Orduan, bueno, gutaka, kailu ematen dugu eta nola bate zehatzen dugu hor jarnitzen dugu. Gure arlo horretatik nola bate berdintasuna aldarrikatuz. Hortarako bi urtetik behin egiten dugu egitasmo potologo bat. Urtean zehar, bakoitza ibiltzen da, bere mendizatasuna jorratzen du bere inguruan, elkartean, lagunekin, da bere bizela. Baina urtean bi urtetik behin biltzen gera, eta ez dugu, bueno, zer egingo dugu horrunga. Eta hori, erabakiak hartzen da, martxan hartzen dira. Marimendi ez da menditalde bat, ez da talde zea bat, antolatu esan dezagun, baizik eta, bueno, zea hori erabiliz, tikitaka, bilera, ibarren bilduko gara, pale, bilera zehatzen ditugu, trukatzen ditugu elkarren zea, ideak eta zea, eta bileretatik ateratzen da. Eta horrela, egin dugu, 2006an plazaratu ginen, eta izan zen orduan, bai medioak eta orduan, bai hartu zuten zerbait potentea bezala, nahiko deigarri izan zen, eman nahi izan zitzaion gainea horrelako zea bat, horrelako itxura bat, eta lortu zara esango nuke. Gero esplikatuko duzuet hori horret. Eta gero horrela, bi urtetik behin egin dugu Kaukason, sartu geha, helburuz eginaz, gero Peruko Andeetan, gero Pirineo izan da urrungoa, Pirineotan, mendia ez da muga izenakin, gero esango izango zergatik, eta azkenekoa, azken udara hontan egin dugu, oin dela, 150 urte, emakume irlandar batek, aintzindari izanik, egin zuen 4.000 eta pikoko tontor bat Alpeetan, bera gidari bezala, garai hartan, Inglaterrako epoka Victoriana hartan, bueno, bazan, de armas tomaten, honen meritua, gonoikin eta zioikin, ekipo ondiak, meritu bai, bere lumba eta bere kapela eta guzti. Berezi. Bueno, orduan, egingo dugu epamentiki bat egitasmo bakoitzari buruz, aipatu, eta gero bukaeran Liziri buruz, Lizi zuen izena emakume honek, 150 urte balentria hori egin zuena, eta haren omenez egin genuen 2008koa. Eta horrei buruz, oraindik ez daukagu montaje eginda, baina bai argazkiak. Eta orduan nondik nora ibili ginen, eta hori emango dugu proiezio gisa. Premizia da, porque ez dia oraindik ere. En esta montaje oraindik bukatuta ez eduki. Montaje horiek izaten dira, nolabait euskarri bezala horrelako hitzaldik eta horrelako gauzak egiteko, eta emakumeak ez dianak zerikatzeko, gizonezkoak ere barrol banak eta horretan, eta zerikusia badu, ez? Ni bat izaten dut, gizonezkoa etortzen da lanetik, eta zen du, entrenatzea noa, bizikleta dut eta banoa. Eta emakume bat ibiliko da, kontxo gaur ezin dut, utzi behar dut emakume beti usteko joera daukagu. Bueno, ingo dut gero, edo, bueno, lehentasuna beti, ez, orduan, claro, familiaren zaintza, oidanak partekatu behar dirala. Egia poliki, baina, bueno, hori zirikatzeko ere balio garria. Bueno, niz noa behiago zehatzea. Orduan, 2006an... Bai, nik kontatuko dizuet... Bai, usu berri izan, han egon zen, sustatzaile bat izan zen, talde sustatzaile bat,
2006an eratu zenean, beran zegoen izan artian. Bai, hori, ea esaidan aztuen, bera arantxa izketan aizten betartean gauza batzuk bizkaitarrek diotenera, otu zaizkit, bururatu zaizkit. Orduan, nola hasi ginen, 2005an, udazkenean, udaberrian, berak esan duen bezala, nire kasuan da, bera igual, 14 urte eskeun, mendian nabil, edo familiakin, edo menditalde batekin, edo, beti danik. Orduan, horrelako batean, udaberrian ingenun ibilaldi bat, Bizkaiko lagun batzuekin eta bar, eta horre, 3 emakume geunden, konpartituta geunden Eslovenian egonda geunden ja Esloveniako alpetan elkarrekin eta bar, eta beti itindana ez gero irtera bat eta gero eskurtxe bat. Eta tartean daude bai, 2 Marimendi Diana, Mari Jatxaban baso ala gure taldeko edadetuena, eta miren 8 etxintzertu. 72. Bai, orduan hor 3ak konpartitu genuen eskurtzi hori, eta baten senarrak bai, porque hemen denetik pasa da, bate alargunduin da, eta komentatu zigun, Txusen Marijek esan zigun Gernikarrak Marian, Arin, ezagutzen zuela, hemengoa da, Andoaindarra, familia oso ezaguna uste, eta ama bainola gutxin zitzaien, baina han kokatuta dago, eta Marianek esan ziola, bergu 3 zeratik ez ginen biltzen behakin Zaratamon, eta nahi zutela proiektu bat, eta azaldu nahi zigula, eta alaxen ni pentsatu nuen, Zaratamo, ni adatola asko ibiltzen naiz, pero, bale. Eta gauza dian bezala, juntatu ginean, Zaratamo da herri, amasan ez dira, titikila eta daka kulturetze bat, eta antzen bildu ginen, eta tontamentean agertu ginen, nonbait Marian honek abisatu zituen bat, eta beste eta 10 bat emakume. Eta, mundua txikia da. Bat esan zen nuen menditi, beste bilagunak, bestea, abate, bizkaiti, hombre, eta ezagunak. Eta hor da Marianek kontatu zigun bere esperientzia udartan Marian oso mendizale hona da, mendi altuetan ibiltak bere bikotearekin asko ibiltzen da. Eta alpetan izan zuen esperientzi bat, pixkat berezat desagradablea, eta izan zen alpetan zeundela bilek, aterpeetan eta konturatu zala ia emakume bakarra zala. Bazeola neska gazteren bat ola friki horietakoa, baina emakume normalako matxo artean, bea. Eta aldiz, gizonezkoak, eta oso edadetuak, alpetan gainera austriakoak eta suizoak eta, edade handiko gizonezkoak, eta esan emakume? Hau ez da posible, Euskal Herrian daun saletasunak indoni, eta orduan oso persona, aintzindaria da, Marian, eta orduan bueltatu zara esan zuna, hau konponduen behar da, hemenin behar da, zeo zer, ze Euskal Herrian dauna saletasunak eta fizioakin eta bar, hainbeste emakume mendia juten dianak, eta hau hola gertatzia ez da posible. Eta orduan, kontatu gintuen, eta egin zigun, proiektua zekaina oso burutua, eta proposamen bat, eta izan zen, Mont Blanc mendi simboliko eta mitiko bezala proposatu igotzea, 4 toki desberdinetatik, eta denak elkartzea goizeko 9:00 tontorrean. Eta orduan bere baldintza ziala, beak nahi zuela emakume helduak, arrazoi askontatik batetik zen, helduak dazkagun igual beste balore batzuk, ez da lasaitasuna, edo oreka, edo ez dakit. Bestetik Euskalduna da eta hori oso argi zeukan. Eta hirugarrena zen pixka bat, berak esan duena ez. Hau da, nolabait emakumea inkorporatu gara, bizitza laboralera, inkorporatu gara politikara, inkorporatu gara ez dakiz zertara. Nahi batutan zalantzak atuztet, inkorporatu gara gizonezkoek utzi digutelako. Neurri batean, igual etxe bizitza saltu behar zituztelako, maile gutxa besten ez delako pagatzen, soldata batekin, enfin. Hemen buruak oso aurreatuak duten dira. Baina egia da, isialdirako, kontuz. Justu edadekoak eliza, guen gehantu gilan ogi berrin kafe bat hartzea, eta eiozula gizona esan bani joan launekin 10 egunetako viaje batea, noa zuaz. Eta haiek baikuten dira, eizera, mendira, ez da genora, Orduan, aizialdia ohandik ere, eta are gehiago kirola, oso garatu gabe genuelakoan, ez? Batez ere gure edadekoak. Zeren berak esaten zuen, gaztea izan zarenean,
lana egin behazu, porque soldata ondo etortzea. Etxeko lanari egin behazu, egin behar dezulako, porque te toca, porque ADN-an dara mazu. Baina, claro, aizialdia eta mendira eta aquello de bagoa zarantxa eta bio kalpetara sortzegun da... Nola? Zer? Orduan, hori ez dago ondo ikusia. Eta gizarteak eta emakumeak berak ere ez dute ondo ikusten. Da gero gainera, superatzen duzunean umien fase hori, tokatzen zaizu Aiton Amonen zainketa. Rolbanaketan tokatutakoa. Beraz, azkenera, iristen zea gudaka hona dinera eta esatezu, guazen mendia, jo, baina hori urte juten izan, baina noain ez naiz kapaz. Da holaxen, gudaka hona adina ondien, oain ditu igainea Marije Gatzala da sobernikarrak, beha da holako ejemplo argia. Berak ditu lau mutil, lau seme. Senarra mendizale porrokatua. Eta beak esaten dit, ez dezutxu eta esatzen senarra eta oso jatorra da. Claro, jatorra bai. Baina beak, bizi guztian pasaet, igandero bakarri neumiekin etxian. Luis Mari juten zonako bere lagun minarekin dira. Eta orduan esan nion nik esautu eta orduan nola sartu zea afizio hontan da. Oso horreza, Luis Mariren lagun mina, hil edo gaixotu ez da gize pasazitzaio. Eta hori ziren Marije, ja, mutilak, ja, ondituak, eta joango algea buelta bat ematea, azizan 50 jokin, Marije. Ezigula santan ez playera batzuk, baina oso koketala, beti oso ondo atakoiekin eta playera batzuk, eta guain da gauza bat, bueno, eske mendia da bere bizitza. Orduan, hor ikusten da oso ondo garai batean, aizialdia, eta bueno, bilera hartatik eta ginean isutuak, oso komentzitu baina oso isutuak, ze erronka oso handia zan. Marianek galdetu zigun, a ber, mendian 10-15 ordu ibiltzeko gai zarete? Hombre, bai, ze gehienak inbita ginen Pirineotan eta beste, hombre, ez da ibiltzen 15 ordu egandero, baina inoiz galdu bazara edo, bueno, aguanti hori euki behar dugu, bale? Bale. Bueno, denak dardarka, Eta granpoiak eta, bai, bestea ni behin, bestea da, bueno, dena ingo deu, lasai. Beako sondo sekan buruan antolatuta. Orduan, urte osoa eraman genuen, hilero igual elkatze ginen, bata bestearekin animatzeko, erabaki genuen bakoitza entrenatzia bere kabuz, oiko toketan, polikirondegietan, edo... Opi, hombre, hau esan da. Eta gero baita egiten genuen azan, behar esan duna, bakoitza bere menditaldearekin, baina, bueno, asiduidade batekin prokuratuz, esatezu, bueno, hori hor dakat, eta gero antolatu genituen bi ikastaro Pirineotan, hain zuzen, gida batzuekin, ikasteko, sokak eta budrielak eta granpoiak erabiltzen, pioleta eta gose. Bueno, kontatuko dizuetan anekdota bat, gutxi gaude. Egin genuenean lehenengo entrenamenta, Arantxa orduan etxe honan, horretzen ez, lurra portalet ezagutzen baduzue formiga inguru hortan, eta lurra egual ditza, nola indun egun hauetan? Olakoa tokatu zitzaigun. Eta, bueno, orduan esan zuten gide, bueno, hemen inguruan ibiliko, porque hau arriskutsu dago. Eta horretzen ez hola, irula hola, eta, claro, lehenengo lezioa zan, nola jantzi budriela, nola lotu, nola... Eta ja dena gauderia nola jantziak esaten den nik gaia. Oso pixontxila naiz. Eta nola egin behar dugu hau ketxeko pixa egiteko da. Bale, niko ariketa izan zen, kendu da ikasi pinpo, da nola egin behar zen. Ez que, karo, gizonezkoak asko zerrezagoa daukate. Eta guretza zen, eta gainera normalean edade honetan, komuniaren maizto jutentzea. Eta beste anekdota bat horrekin ja, joan ginean Mont Blancera, egin genuena izan zen, bueno, erabaki genuen Felipe Uriarte eta bere taldearekin joatea, zergatik. Ez dago emakume gidarik, hemen, ez dago. Bakar bat ezagutzen du nik, lezoko emakume bat, aterina dana, baina, bueno, txintxuela eta gaina beha bakarri, ordan hartu genuen autua izan zen. Edo hartzen genituen gida Chamonixen frantsesak, edo hemendik eramaten genituen gizonezkoak. Orduan, bueno, nik pertsonak gaina pariente egiten ez Felipekin, Marianek amistade handia zekan, eta esan, bueno, gizonezkoa, baina behintzat euskaldunak,
eta jende xamurra eta zautzen gaituna, borke hango gidak, aurten izan dugu esperientzia eskaz bat, dia oso alo suyo, ez da gizu. Eta abe gurekin ibildu zian hasieratik eta ja zautzen ginean, da oso ondo. Eta, bueno, hola dela, orduan planifikatu genuen Montblancekoa, ondo, denon artean, eta izan zen. Felipe Gori oso argi daka, baina ez emakume garelako bestela ere, egiten dizuna da, eramaten zaitu Suizara eta eramaten zaitu 3 mendi berezietara, 4.000ko mendietara, mendi bakoitza daka zailtasun konkretu bat. Batek harria, bestea gelurra, bestea mildegia. Orduan, horriten dezu, initentzea, eta ja gero, jutentzea Montblancera. Tala zin genuen. Orduan, hor, igo genuen 4 toki desberdinetatik, 4 soka talde ez, ze ni joan izan ohiko bidetik, guterretik barkatu, eta guterretik 3 soka talde, 9 joan ginen. Gero, zailenetik, juteko hasien hemengo neska bat Hernanikoa eta Ane, baina Hernanikoak azkenean ezin izan zuen, gizona operatu behar izan zuten, da, bueno. Eskalada egin behar izan. Hor eskalatu egin behar zan. Bionasai, igual ikusi duzu, Decathlonek baitu produktu batzuk, motxilak eta jartzuna Bionasai. Bionasai da, Montblanc egiteko ibilbide zailena, da ona. Beste bisoka talde joan ziren Italitik, Kurmaierretik, hor deitzen diote Aita Santuaren bidea, ze bere garaian, ez da giz Aita Santu, polakoa zana, oso mendizalea omen zan, eta arek ireki zuen, ireki edo lehen aldiz egin zuen bide hori, hortik bisoka talde joan ziren 4 pertsona. Eta gero 4. soka taldea, igo zian Lagilde Midi, daguna Moniz oso famatua dana, teleferiko bat igotzean hola, dena irudiak ikusitu zuen pila bat, porque gaina pelikuletan eta dena gertzen da. Eta orduan hortik, Refugio de Cosmix-etik, joan zan beste soka talde 2 joan zian hortik. Eta, bueno, izan genuen, berok entrenamientuetan eta ez genuen arazorik izan, batik minatu zuen behaz batean, bero, sendatu zan. Eta gero ja, Montblanceko igoera, egin genuen, bakoitza oso emozionante izan zen, ze Xamunizen ginen denak elkarrekin, afaltzen, eta gero urreko gunean ja despirituko ginen, bakoitza bera aldetik, eta ez genekien zer gertatuko zen. Eta lortu genuen, egualdi oso ona izan genuen, eta bakoitza bere bidetik, goizeko 9:00 tontorrean ginen. Orduan izan zen, emozio izugarria, Euskal Irratia gurekin kontaktatu zuen, kantatu genuen, jendeen enteatu zen, eta izan zen oso emozionantea. Eta horren aldarrikapena zen, hori, Arantxak esan duna, emakumea, euskalduna, heldua eta mendizalea. Baina gainera goi mendizalea, hori izan pixkat Marianen lehenengo helburua. Ze pixkat gure buruari gehiago exigitzea, ezta? Eta hori izan zen 2006an lehenengo proiektua. Gero Arantxak esan du ondo, urtean zehar juntatzen gehan noiz benka, oso lagunak imaginatuko duzue, orduan baina bakoitza daka bere estiloa, bere familia, bere hau beti dago firin faran, ez dago modurik, jubilata hauekin, orduan, ni bai lokalizatuta nago, baina beste batzuk, eta hola, orduan erabaki genuen baita ere merezi zuela, taldea ondituz joan da. Bai, 20 piko. Bai, porque, ordu hartan igo ginen Montblancera 20, 19 azkenean, Terese etzan joan, hori da. Eta Terese etzan joan zuzendaritzan jarri zutelako, baina beste 21 izan ginen. Beti izaten gea hola, ez da, gutxi gora bera. Baina gertaliteke adibidez. Nik egin dia dagoeneko 2006, 2008, 2010, 2010, 5 proiektu ditugu. Nik parte hartu dut 4 demagun. Baina beti dago jendia hori, orduan denetaran ikustu ja 40 inguru izango gehala. Agian olako proiektu potoloetan martzen dute parte 20, baina batzutan dira oporrak edo familia edo, baina horrelako asamblea moduko bat ingo bagenu edo bazkari bat edo ja batzuk bagea. Hasierako proiektuan
ditu 3 hanka. Beak esan du, ez gara mendi talde bat, gara proiektu bat. Hau da, proiektu feminista bat, reivindikatiboa, argi eta garbi, eta horrek eskatzen duena da, hau egitea. Hau da, lanetik etorri eta edapena eta jendeari, bai prentxan, bai hitzaldiak eman ditugu, parte hartu korrikan, hau da, gure presentzia eta zabalkuntza. Bestea da, emakumea animatzea bere aisialdiaz disfrutatzera eta mendi zaletasuna bultzatzea. Eta pixka bat 3. naia da puru-purua, ez? Emakumea gara eta kapasa gara, pixka egun honekin lotuta dagoena. Orduan, nik ikustetena da, esan bezala, ez? Mendizaletasun horretarako asko eta asko ibili diala, o ibili zehaztela, gaztetan seguro, eta gero utzi iten dezula, eta guk animatuko genituzke emakume guztia bota jaztea, eta gaur honean eta bihar honean eta ere nuen gora eta disfrutatu iteala, como enanos. Eta, hola izan da, orduan gure urrengo proiektuak izan dira 2006an Mont Blanc genuen, 2008an pentsatu genuen Europako gaur egungo mendirik garaiena dela Elbrus, hala da. Porque garai batean esaten zen Mont Blanc, baina ez dalako Europa Occidental edo esaten zena, eta unginan, ondo. Gero salten genuen Ameriketara, 2010an, eta egon ginen Kordilera Blancan, eta ondo atazian gauzak. Komplikatu intzian. Egon zian gora beragatik kanpamentuan eta horrela, egon zian... Osasun arazoak izan dut. Osasun arazoak... Azkenera... Mont Blancen egon ginen denak. Elbrusen bat izan ezik gelditu zela 5.000 metrotara. Oso ondoituak etozen. Eta handeetan gaixotasuna jo gintuen, eta hogei jun baginen guztia zenbatek egin gintzuten, 13, 14, nik inuen beste batek bi, beste batek dena. Baina bi edo hiru, baina Marimendiren zea, guztietan. Bai, guztietan, eta, positibo. Hori etorre ginen, kalamidade bat inak. Geho rekuberatzen, Eta, nola esaten zizun restaurantekoak? Jandar genuen garbi-garbia, baina bazen un anekdota polit bat, ikusi orduko sartzen esaten. Ikusi orduko sartzen, ya vienen las mamitas compartidoras. Bai, jartzen txin. Freskoa bintzatzea zizu eta beste izen. Plantxa, pasta txurilla, hola. Eta ya vienen las mamitas compartidoras. Eta gero genuen 2012an Piriniotan, hori hurbilago dago, baina montaia izan zen, deupa, porque Pirineotan gidari gabe izan zen, batzorde txikiak egin ziren eta batzorde bakoitzak antolatu behar dut zuen etapa bat, hori oso komplikatua da, sekundar duzun lehenagotik, espezial dena, enkarguak egin, gero huelta, oso udaberri txarra tokatu zen lurra, bukaera arte, da hemen helburua izan zen pixka eta autonomia. Autonomia ariketa bat bezala ikusidatu dugu gero balorazio egindakoan, eta izan zen, mendia ez da muga, deitu genion. Orduan, izan zen gabernetik atera, eta Frantzia, Huesca, Frantzia, Katalunia, hola idili ginen. Eta orduan, karo, Pirineo bat dira, ez? Osa, muga hemen dago. Mendia da. Eta beste gauza administratiboki edo hartzen diran marrak, ez? Baina, horri bide ginen. Inguru hortan. Eta hori da, autonomiaren proiektua izan zen, eta aldez aurretik, egin genuen lan banaketa, eta halako etapa, benga, zein arduratzen da, nitari nahi dizuten bezala antolatu, jun ikusi bidea, ikusi zailtasunak, ikusi denbora, baloratu, eta horrela ja, eraman genuen, eta haiek izan ziren gidak, egin zutenak, egun hortako etapan, gidaren lan egin zuten. Erronko hori genuen pixkat, ez da? Zeren, beti gizonezkoekin eta beste azkenean, gu ez hau geha, eta kointzituzun gainera urte hartan, krisialdi gogorra zegoela, ze bidai hauek gu pagatzen ditugu. Hasieran lehenengoan lortu genituen foru aldundietatik diru laguntza zerbait. Emakumearen alde, nola esaten da,
ataletik edo bagizu emakumearen kirola eta izan. Gero badakizu denak krisialde etorri da eta, bueno, justu. Orduan, urte hartan pentsatu genuen batetik inbar genuela, hemen guk antolatuta, eta gero hori, autonomia eta Pirineoak. Eta hori korporatu genuen inkluso askeneko momentuko idea izan zen, bat zegoen operatu berria eta ez zuen ikusten bere burua hori egiteko modun, eta esan zuen ikotxean jungo nintzateke. Eta apoio bezala zeiru itzen. Oso ondo. Orduan, apoio bezala ibilizan kotxea. Nik batzutan, etapan bat hau bestean, ibilintzan berarekin, eta gero, Javier Zijoan, Porseteko zeitea, eta esan nik oso ez dut egingo dut erdia, eta orduan erdi hortan, berarekin batea, eta orduan nite genuen. Talde ateratzen zen bilaldi egitea, eta jatzen zen refugio batetara. Gu kotxeakin, puntu batea jatu, refugiora jo, eta zerbait behar baldin mazan, eramate genuen. Antxe gure meloiak hartuta eta fruta eta. Eta gero, oso ondo etorri zen, eta bat ondo ezik sentitu zen, eta medikutak etxe genuen. Orduan, izan zen, ona. Ni hortan eritzan, urte hartan, ematen gezurra badirudi ere, Pirineotako honek fizikoki eskatzen zuen prestakuntza ona. Eta, esan bezala, nahi tokatu zitzaidan, lan egiten dut uztailaren erdira arte, eta zan, nire kasuan bukatu eta horrengo gunean irten, eta enoen izan astirikola entrenatzeko. Eta gero da mutu nintzen, ze Arantxak esan duen bezala, egon zan olako, oinarrizko apoioa edo, baina, oso ondo atera zan, oso polita. Eta bideo ere oso polita. Eta gero ja, 2014an aurtengoan, Arantxak kontatuko du, aipatu du zerbait ez. Oso polita eta anekdota polita dana da, Lizi emakume hau Elizabeth zan, baina, berak egin zuen lehen aldiz tontor hori ez. Eta, kuriosamente, berak ez dakiztea apellido zuetan, ez akordatzen noen. Elizabeth Hagwins zan. Mendila nola du izena? Senarraren abizena jartzen ziren. Punta Barnabi deitzen da. Behin eta bea intzindari. Como era señora de... Señora de, orduan. Hori da, oain esan dezu. Bixor eta Burnabi, bitxontxor biskiak edo deitzen dira. Hola ikutola. Gozea bat, ez? Baina, zea berdinean, berdin zuen daude. Oandik ere, hori ez dakit nola liken, baina badakizue Frantzian eta Estatu Batuetan eta emakumeak abizena ere galdute dutela. Alemania. Beha zan, Elizabeth Barnabi, baina hori ezan bere abizena, zan senarraena. Eta mendi horrek Alpetan, sartzen bazarete Alpetako mendi puntien izenetan, da Punta Barnabi. Eta zen izango eta bere gizonan apellidoa. Orduan hori, Jakina, Marimendia gara, como lokas. Duela 130 urte. Zain dezagun 130 urte atzera, ze mentalidadea eta zea, Andrea uzan, izugarri trebea, eta izugarri balita. Hombre, Aristotokorata zan, edo zeinetzan, esan nahi dut, posiblek ere bat zituen, ez? Eta, karo, mendizaletasunean ere, entzинdarik izan dira, oie, balneariota jute zianak, eta gero, kontxo, mendila, bidinetan, ez da Alpetan, da bidana. Gero, hori, herrikoiagoa eginda, eta, gaur egun denon eskura dago, ez? Baina, hau ere, hala ere, izugarrizko borrukazituz, eta, karo, eskandalagarria zala, ez? Bere portaera hartu eta bazi joan, 3 aldiz eskondu zen. Eta seme-alabak izan zituen, eta, baina esaten dute, ziturak doaia izugarrik. Gidaritzarako zuen kapazitatea, indarra, eta gero resistenzia fisikoa. Eta zara gozoa, baina oso zorrotza era berean. Eta izan zen aintzindari hainbat ondorretan. Eta Bixor eta Burnabi izan ziren, bera lehenengo emakumea, altura hortan ailatzen zana dago izendatuta. Eta orduan, guk hori, datu hori jakin genuen, horren historia jakin genuen, esan kontxo, omenaldia egitea, justu 130 urte betetzen dian hortan, tokatu zitzaigun primeran, taka. Eta hoxe ingo den. Hasi ginen informatzen, preparatzen, emendikarea eta zata, eta ingenun gure programa. Eta orduan, programa horretan,
zehatu genuen, pentsatu genuen egitea. Egokitzapena edo pixka bat entrenamentuan bertan bi taldetan banatuta. Batzuk, era bat elurretan egingo zuten, 3 bat txontxorra edo eginaz, 4.000 eta pikoko txontxorrak, eta beste taldea jungo zen gehiago zeharkaldian, baina bai arkaitza, lurra, glaziarra eta danetatik zehatuz, baina 3.500 da piko. Pena da ez degula marrazkak, hau da ez, hau da Alpetan ni naiz Monterrosa, ni naiz Monterrosa, eta da hola ez, holako forma daka glaziarrak. Orduan, goi maila, goierrikoak juteko asmoa zeukaten, horrela, hau dena dira, hemen dago Zerbino, hain famatua, eta hemen dago ni Monterrosa, eta da, hola, borobilo babesa zirkua, ez da. Orduan, hauek ingo zuten hola, taka, berak esan duen beza, oso polita zen gainera, planteamentua Margarita, bere oso berezia, dala Alpetan dagoen aterpe altuan. Eta guk, inbehar genuen, hemen behakin, egon genean, eta gure zan alrebez, hemendik. Nolabait ere, grafikoki ere oso polita gelditzen zen plano batean, ez? Eta gero hemen dago, Jetxirea honetan dago oso ezaguna den Zermat herria, oso famatua, eta hor elkartu behar genuen denak, baina... Batzuk Zerbiniatik egin genuen hori eta beste batzuk goikaldetik. Suerte gehiago eduki genuen zeharkaldikoak, zeta egualdiek etzin batera lagundu, ez hain dit, ez guri, baina gu behintzak 3 etapa genituen zehatuta eta 3 bete genituen. Eta haiek lehenengoa aldatu behar izan duzuten, refugio nitxoin zeholako ateatzeik, eta urrungoan bueltatu ez horretako lekutik. Orduan, pixka bat, aldera bestu bintzitzaien bere bideari. Orduan, lehenengoa egin genuen elkarrekin. Io ginen refugio batetara, eta Quintino zelarra zehatu genuen, 3.488 metrota dagoen aterpera, eta deno bateak ginen. Gero, urrungo nian jetxi. Jetxi behar izan genuen. Jetxi behar izan, bueno, bai, jetxi. Beraien asmoa etzan jeistea, baina nola, elurra sekulakoa botazun. Gaudian izugarrizko elurte botazun. Ezin izan zuten aurrera egin, goitik. Goitik ezin zan egin, dena jetxi ginen abia puntura eta han banatu ginen. Batzuk bailera batea eta beha bestera. Eta horrela zehatu genuen. Orduan, gero hori ilustratuko du pixka bat, argazkiekin eta ikusiko, nola ibilik ginaz, ze parajeetan, eta hori. Hori izan egokitzapena esaten zaiona, ez? Eta gero ja, deno bildu ginen egokitzapen hori egin ondoren, deno bildu ginen zinalen, egin genuen 1 bateko deskansua, eta gero ja, berriz ere refugiora eta handik puntorrera. Hor ere, suerte txarra izan. Aurten dena dela, badakizute ziudain duen, orduan hor iragarpena oso txarra izan zen, eta oso galdi txarra. Orduan azkenera, Barnabi ezin izan zan egin, alboko, mendibera da, ditu bi puntia. Bixor Barnabi. Hori da. Bizik intzun Barnabitz eta berari tokatu zitzaion baita ere egualdi txarra, lehenengoan intzun Barnabi eta gero juntzan Bixor egitea. Hori da. Eta guk genuen Bixor eta Barnabi esketzan ikusten, gero ikusiko da. Eta izugarrizko bista ederra ditu. Txantxor hori dute bista batzu, baina zoragarrik. Baina ezan posible izan, baina hortan genuen izan. Ezio kumplia esan da bezala. Egin genuen omenaldia, eta denak ondo etorri ginen, eta dena ondo tera zan. Orduan, orain, irudia. Kontuz? Ikusiko dugu, lehenengo unian deno batera Quintinora jotzen dugun eguna da, ja lehenengo momentutik edila, egin genuen. Igual. Hasita atzekoak aldarak, piztu.
Oin ez guztiak igual. Aurrekoa utzite igual atzeko, nozakit. Hortu ikustea bai. Bueno, ja bagoaz, Quintilo aldera. Eta, bueno, ja ikusten da urrungo uneko zea, osea, gau hartan aiatu geha ebitan, baina urrungo goiza jeki eta honekin topatu ginen. Eta hone aiatzeko arista bat dago, Pasabeharrekoa ekipatuta dago, eta, bueno, ez dakar beste misterio hori, baina, bueno, arista da. Orduan, goiza horretxe topatu genuen, ingurun zeuden zehoi, eta orduan, jesteko, ez zion beste remedio hori. Sokatu beharra zegoen, karampoliak ez genituen erabili, baina bai, soka bai. Orduan, sokataldeak egin genituen, eta bera. Elkarrekin da behar. Bai, kordada berdinak ez egiten. Oso polita, eta bueno, lasai, oso ondo getxi genuen. Bueno, hori beak dio, Ni urduri. Bueno, xue... Ni amilegiak pixkat beldurra ematen. Ibiltzen da eskiatzen erua bezala eta gero... Bai, amilegiak beldur pixkat ematen, baina, bueno, hortan ere lagundu iten geha batzu besteak. Bai, lasai. Hor kuriosoa da baitere, bueno, talde lan egiten dela, porque esan bezala batzuk abilago dira elurretan, beste batzuk arrilan, beste batzuk igual ez diote beldurrek amintegiari, edo orduan, sokataldeak ere orekatuak egiten dira, batzuk beste laguntzeko, eta... Eta ez da ezer demostratu behar, orduan, egiten duguna da, benga, jende animatu, eta benga, guazen disfrutatzea, eta hori ez. Eta hor goitik etoz, taka ez zierra. Ingurua eta zoragarria zegoen, egia esan. Hau da Marian, lehen aipatu du. Bai. Jefa ditze jau. Komandante. Bueno. Eta, bueno, ja jetxi, eta aiatu ginen, zehara. Gidak, hemen badagoan edota bat, hor dagoen atza egiten baduzu, ja, dakagu ja, incluso bigarren, bera hori mutila dagona hor bixeakin, da Marimendi baten semea. Gida da, bai, oza, izan zan super emozionantia bereik. Gaia, bigarren belaunaldia. Bai, Ibartarra. Orduan ja, jetxi ginean zeatik, hemen gaudeia taldeak, banatzeko prest. Bai. Ja, hemendik zehatzen nahi geha, zerbinean gara jungo behanak, eta besteak nondik behar duten begiratzen. Orduan, orduan, banatu ondoren, zea, betarrikoak hartzen dugu bide bat. Onditu zazu, goien. Bueno, deskubitazen hona hori da. Hori. Ba, ez nahiz oso jaioa, kontuatu zinatzenez. Ekixan ondokoa emate hori oso arantxa, pantalia osoa, ondokoa. Hoi, a ber. Ja, ni horrekin pantalia osoa. Hau da, bera, aipatu duguna 72 urteko emakumea, hoxe da. Makina da. Oso refugio xelera tekotu zizigun, baserri bat izan dakoa, nik ez dakit ikuilua zen, loin genuna ikuilu izan dako leku bat, oso berezia zen. Baina izorezko zia zalpen. Jatorrazia. Jarma zalpen, bai. Bida gure logelare. Logela zertako kosko mundi bat, eta belategia holtzak zertzuten hor, zertzan izan dakoa. Pultsera baina regalatu ziguten refugioan eta hortxe. Eta afari oparo hori bali. Afaria eta gero kantua nahitzeria. Hori normalia beti kantua nahitzeria. Txontorrak gaiatutakoan ere bai. Lau haizetara da. Lau haizetara.
Euskal Herritik gauden lekura. Eta gero bertso bat kantatzen da. Batek beti eramaten du bertsoren bat preparatu bat horrela, eta orduan bertsoak eta kantuak eta... Orduan, erilakin baita ere, betik edo nolabait betarrikoak bagoazenok, Teoduloseko aterpera, hau oso luzea atera zitzaigun, egialdian, ikusten da 12 bat ordu pasa genitula. Pues gehiago, zazpitan eta ginean eta behatzitan. Zazpitan eta behatzitan iritsi. Sudurrakin refugia ikutu arte, nik ez nuen ikusi ere. Ez, lagian zegoen. Ez zan, nahi orduko bukatu. Bida Rosa alargunduin da duela gutxi, claro, edo zen giza talde bezala, baditu bere gora berak. Tengo berria. Bai, ergoi bat plan. Ese polita. Idea oso polita zan, idea zan zoragarria zan idea. Eta ja, aiatu gineneko argazkiak ez daudez, eta izan ezer ikusten. Eta orrungo goizean, kontuatu ginen nun aiatu ginen, eta besteran ez genekin nun. Eta izan zen izugarrizko sorpresa, osaltzea jun, eta jangelan, zegoen lehio mundi bat, eta zerbino honekin topo ginen nun. Horaxe, sudurran aurrean. Eta orduan, beterrikoak zehara, etxik ginen zehara, zermatea. Teodoluseko glaziarran sartze. Etzen behar izan kanpoiak, elurra goieneko gogorazun, baina, bueno, gero lehenengo aldapa, lehenengo nekiritzita, hartu guen. Denbora guztian genukan zerbino mitiko hori izan. Hau zermat. Bai, zermatetik tren hartu, eta, karo, beste taldea, nola aldatu behar izan duzun bere ibilbidea, autobusakin beste leku bat, bide luzego bat egina zaiatu zen zinalea. Eta guk hartu genuen zermaten trena. Eta aiatu ginen, ostatu da. Eta hemen, deskanso eguna, atxeden eguna, hemen bertan iniziatu genuen. Etxetik gena mandako Euskal Horra, bastata iniziak, jarki goxuak, eta bueno, zuelko zantada genuen. Atxeden eguna, eta gero ja, hemen gaude, ja, jo, finaletik refugiora, gero ja, Bisor eta Burnabi egiteko, tontor egiteko, beran dagoen refugio, 1800 metroko desnibela dago zearaino, refugioaino, eta 900 tontxorrera. Urrungo eguneko jarduna oso gogorra zen, 900 hilo behartzen eta 2500 bera. Eta, karo, goldia txarra sortatu zen, eta, bueno, gogorra egin zen baita ere. Hor, bueno, refugio gatzezean gero, Txalde Pasa eta Ijiaja, horrexe. Hemen zeuden, Burnabi eta Bisor artean ikusi ahal izan genitun, baina hor botatu zen. Urrungo unean, horrexe. Horrexe zegoen egoaldila, hilo ere egin zen oso zean, eta, orain, Bideoa guain nahi zenut jarri. Bai, baina itxoen ez, eta nik itxoen, baina izten nahi nez. Bueno, bera jartzen dut bitartean komentatu, gure artean bai,
talde lana sustatzen dugula, ze dena gara lanbide desberdinetakoak, orduan adibidez, hor ikusi da bezala, batzuk adibidez informatikakin abilagoa dira eta egiten dituzte gero olako aurkezpenak, amaiketako, hemendik eramaten dugu elikagaiak amaiteketakoak eta egiteko eta baditugu denda duten arratiar batzuk, orduan beraiek eraman zuten gazta, orde azpiko, pernilla, beraiek esaten duten bezala, pernille, eta, bueno, orduan da komplementazioa, beste batzu dira bilagoak agian aurkezpen bateako gidoi bat egiteko, edo, bueno, pixkat denetik, orduan, aprobetxat ditugu, bakoitzan dituen ahalmen horiek, komplementatzeko. Bueno, da, eskenagoko bideoa, tontorrekoa. Bueno, ez da zer ikusten, baina barnari tontorren gaude. No, bixor tontorren gaude. Eta goizeko zeitardietan edo atera gara. Hasieran elurra maramara izan dugu, orain eskoz hobeto. Eta kordada guztiak berak dire hemen hotz egiten da. Azkenak izan gara, baina berdin disfrutatzen ari gara. Bueno, ikusten danaz, ez da gauza handirik ikusten. Eta hor, ere,